Euskara gordez nutelako, Euskara eman diguzuelako, eta Euskaraz bizitzen jarraitzen dugulako. Bere halakoan, lepoan lotuko zaizue zapi bat, eta zapi horren korapiloetan iradokita dituko da, miresmen zintzuena. Pakita, hurbildu bizkat, favorez. Badakita ez dagoela protokolotik kanpora dago, baina Pakitak bere buruan badu bertso eder bat gordeta. Eta botako du bertsoa zuentzat guztientzat. Hainbertze urtez ditu edozinek betetzen, zuen jainkoak raziorik dizu ematen. Horixen da gaur hemen duguna ospatzen, ta bertze urte batzu dizkio eskatzen. Txalo bero batekin dena diogu eskertzen. Eta bide orain bere halakoa eskeniko dieguna. Aurreskua, dantza xumea da, baina diberean botere handikoa, ohoreak agertu behar direneko unetan dantzatzen direnak, eta poliki-poliki herriko aurrak plaza hartuko dute, eta eurena izanen da orain dantza. Txalande bat! Ondo! Eduzio horretik, ondo! Gero ez konfunditu arratxin, Jailun Navarren hor bada kartela handi bat, pizzatokia, ez dire pizzak, pizzatokia, por si acaso, igual ezkerren talok, ezkerren pizzak, Hor jose komunak eskuin kaldin, oza que bueno, ostatua parin, hemen ostatua, oza que eguna zoragarri basatzak aukera.
Listo. Esker. Venga, txalo handi bat! Hori de.
gaur, trikitisa eskola. Venga, ya no bat. Bueno, hau zera aurkezpena, hau zera aurkezpena, Imaginatu ze dantzari dinezkien saiatu eta ze gogin duten, Hola, hola. Bueno, ba. Bueno, eta badakizue artista batek ze behar duen aseintzen, Fundamentuko txalondi bat. Venga, txalondi bat! Hori, Venga, ba, prestate! Aurrera! Bueno, zer presiagotekin, prestate? Venga, ba.
Bueno, bai, Venga, txalo handi batekin, bigarren talderi. Venga, yo rentar derecho, no tiene organizan.
Txalo handi bat, Biltxuko taldere. Txalo handi bat, Zubideko dantza taldere.
Venga, horreko taldia, pres. Venga.
Txalondi bat, Donostiako talderi. Mega txalondi batekin. Mega txalo batean prestatu dela hemen. Mintzo zen
bat horrengo saion. Oain gaitelu, gara bizkatan, bizkat. Bueno, denak elkarrekin, venga ba. Oain lehen da bizi kale gira bat, denak elkarrekin, eta gero gaitelu pres, Bertizaranako gaite eskola pres. Eta ja, besta dantzari kolofo emateko, zinegotzin dantza egite. Venga, dantzari guztiak eskutekan hartu.
Perurena. Hortxe duzue 8 urteko harri jasotzailea eta Estefi badakizue norden. Aizkolariak. Alde batetik Jacinto Etxeko Nanea eta Jesus Etxeberri hariko dira. Ezan duzu ate bat, plazara. Eta bestaldetik Mikel Inekotxea eta Julen Urrutia. Eta honek beste, harriarekin hasiko gara. Harri jasotzen hasiko da. Txalo batzuk eta animo batzuk ere beharko ditu udanek. Esan bezala, 2 minutu aurretik, 3, 2, 1, hasi! Hortxe duzue lehenengo jasoaldia, kolpean egin du. 8 bat segundu lehenbiziko jasoaldi hori. Hortxe dago Lartain aholkulari lanetan, eta harriak hartzen etxe beste, bera, bigarren jasoaldia. Hortxe dago 3. jasoaldi horretarako. Baita 3. ere bota du. Minutua orantxe. 3 jasoaldi lehenbiziko minutuan. Haupa, 4. Hortxe nivelatu du 4. jasoaldia. Udane Perurenak 8 urte Jundarra. Azkeneko 20 segundotan sartu da. Beste bat eginen ote duen Udanek. Eta hortxe duzue badoa. Badoa. Eta beste jasoaldi bat eta bukatutat eman du Udanek bere lana. Txalo handi bat 8 urte. Orain, 3, 2, 1, hasi! Hortxe dago lehenengoa, 75 kiloko harria du. Olaiak lehen harri hau. Eta bigarren ere errez jasotzen du Olaiak harria. Hirugarrena baita ere. 3 jasoaldi 35 segundotan sartu dizkio Olaiak. Laugarrena. Bost jasoaldi lehenengo minutuan. Beste minutu bat aurretik, lehenengoan 5 jasoaldi. Seigarrena baitera Olaiantzat. Zazpi jasoaldi eta 30 segundo aurretik.
20 segundo. Bederatzi, ea amargarrena botatzen duen, azkeneko segundua, sartu da azkeneko 5 segunduak. Eta bai, amargarren jasoaldia, Olai Esnaulak. Eta, hirugarren, harri jasotzailea, Estefi izango duzu. Bat, hasi! Hortxe, lehenengo jasoaldi garbi-garbia. 15 segundoz botaia. Hortxe duzue, kolpe bat eta bizkar gainera. Bigarren jasoaldia, oraindik minutua ez da pasa. Eta esan bezala, 80 kilo. Hirugarrena. Azken, 30 segundotan sartuko da. 3 jasoaldi jadanik. Ea, sartzen dion, laugarren hori eta hortxe doa. Hortxe doa, Estefi laugarren. Harri hori ea botatzen duen. Hortxe dago, dominatua ja, lehenbizko golpea, eta laugarrena ere, bizkar gainera bota du Estefi. Lehen tanda harrikoa pasata, aizkolariekin jarraituko dugu, eta aizkolariak, eur gainean aizkolaria pre. Hortxe duzue. Jacinto alde batetik, Julen Urrutia bestaldetik. Txanda. Zito, Jesus Etxeberriak hartu dio Jacintori. Eta orantxe, Palazio Mikel Indakotxeak, Juleni. Eta itzulia Jacinto aurretik, bigarren erdi hori. Enborrean Jacinto gasi du. Eta oraintxe Julen, bigarren erdia hasi du. Barruko lanetan, Jesus Etxeberria.
Ja barruranak, egintxeak, Etxeberriak, horrentxe Indakotxea sartu da, erdia. Eta hortxe duzue, lehenbiziko lana, Jesus Etxeberriak eta Jacintok eraman dute. Azken kolpetan Indakotxea. Eta hortxe bukatu dute Julenek eta Mikelen lehenbiziko lana. Esan bezala lehenbiziko puntua Etxeberriak eta Jacintok. Bigarren lana harri jasotzaileak. Eta hasi! Hortxe harri baldarrarekin, errektangularra lehenbiziko harria udanentzat eta hortxe ikusten duzu errez nola bota duen lehenbiziko jasoaldia. Bigarren jasoaldiare dominatu du errez, bi jasoaldi udanerentzat. Hirugarren jasoaldiare garbi udanerentzat. Oraindik minutua ez da pasa eta jadanik 3 jasoaldi, 23 kiloko harri baldar horri. Laugarrena baita ere, minutua pasatxia orantxe. Hortxe, 5. jasoaldia. Minuto terdi, hasi zenetik lanean. Udane, 5 jasoaldi. Ea zenba sartzen dituen urrengo 30 segundotan. 6. jasoaldiare. Hortxe, 7. jasoaldia. Eta baita ere 7. jasoaldia udanerentzat. Olaia esnaola hariko da oraikoan. Aiztean Estefik 80 kiloko harri baldarra. Oraingoan Olaiak 10 kilo gehiago harria. 2, 1, hasi! 100 kiloko rektangularra Olaia esnaolak. Kolpe bat eta bizkar gainera, lehen jasoaldia. 13 segundotan bota du. Hortxe, Olaia baita bigarren ere. Jadanik 2 jasoaldi 100ko rektangularrari. Azpeititik etorritako harri jasotzailea. 3. Kolpe bat eta bizkar gainera, minutu orantxe, 3 jasoaldi. Olaia esnaolak.
Laugarren ere Olaiantzak. Lau jasoaldi. Horretik 30 segundo aurretik. Azkeneko segundotan, Olai Esnaolak, ea jasotzen duen. Azkeneko harri hori. 100 kiloko rektangularra. Eta baita hau ere errez botadu Olaiak. 2 minuto orantxe. Orain berriz ere Estefi hariko da. Beste 2 minuto aurretik, 75ko harri kubikoa. Hasi. Errez botadu lehenengo harri hori. Esan bezala 75 kiloko kubikoa. Bigarrena baita ere. Hiru. Laugarren ere errez botadu Estefi. 50 segundo hasi zenean. Bosgarrena eta orantxe minutua, azken minutuan, 5 jasoaldi eginak Estefi. Hortxe botadu baita ere. Sei eginak 7garrenaren bila. Baita 7garren ere ez du hutsik egiten. Hauko Estefi. 8. Orain jarraian egingo ditu. 9 orantxe. Hori dek. 10garrenare hementxe duzue. Eta beste bat. Bai. Txartzen da. Eta hortxe duzue. Orantxe 2 minuto. Hori da hori. Harri jasotzailea bigarren tanda ikusita.